ikate erabiltzen dut, bai gaur ez. Gaur imingo zaitxute danok abestuten. Bale? Hori eskatu doztie, da hori egingo dugu. Partituri edako zuie ikasitxe ekarri dozuie badakit. Bai eba ez badan, errepasako dugu, ez dakit gauze, edo foioi handize bada eskatutie, soprano bat eta tenorrak, soprano bi eta baritonoak eta kontralto basuek, jesartie. Edo superprofesional, no, nik ez dopiar. Vale, nik dana entzuten dut, ez dut ikusten letxeripez, bai entzun dana, Kuidau. Vale, orduen. Nire partiturie nonok igaro dozte metik. Ez, nik partituritxiot hemen. Bueno, datorren bitxartien. Vale, danok ez, nek ekardote handizez ez dut ikusten, handizen eurie, bai, nonok entzau, konturetzu barik erun dago, ez dartu, neure hortakot. Bardin da. Pues ganera, ze memoriz badakit. Bueno, itxasoa gara danok ezetuten dozue, kentzazpirena, bale? Haue, datorren hastien Bermeoko arrainazoka da, eta pasadan hastien izan zane aurkezpena eta arrainazokakuek euskatu guztien nire abesbatzagaz juteko da itxasoa gara nahi dugu entzun, eta hori harmonizetu dut eta aprobetxa dut zeu ekarteko. Hiru abotzetara ekardot egin da, ze normalien hemen antrak izaten gari zerez gehizen, bostez jakin zeba mutil etorko dizen, badakot, abots nahazkietarako bai. Bale, hasiko gara, nik erakutsiko txutei zelan, irakasten duten nik abesti bat, hau DBH-ko koruaz kantateko oso erreza da. Errez egiten dotaz horretarako, honek hiru abotzetako harmonizazioak. Orduen, estrofa bi dakoz eta estribilue. Estrofa bizek musikaldetik bardin-bardinetiez. Bakotxak jakingo dauze abotz dan, bera. Lelangoko abotxa goiko miraino heltzen da, bigarren abotxa do, eta gero kontraltuek, basuek, dakoie igual pisotxuk gehizen, ze badakoie hor, melodia asko dakoie estrofatan, bai gero badakoie bebai bikoizketak. Bai, bueno, guretzako hori erreza da kantateko, ezta? Orduen, lehenengoko estrofan, do maiorren dau eginda, beraz, berez kentzazpiren kantie mi benbolan dau, bai, mi benbola lehen egon gara tonukaz eta galdetu da bi hor. Claro, tonu egokituteko orduen, mi benbola edo kantabizu oso altu, edo oso behizu. Eta pop abesti bet oso altu, ikusko zuie do maiorreaz beha purtsu etor geratzen dela, bai, edo bestela oso behizu geratzen da. Orduen, emien hauen do maiorren, kuadro de komposizion número 1, do maior, 6 akordiek dakoz, bai, ez nik imintze kentzazpi baino, eta oso erreza da. Lehenangoko estrofie, ezagutzen duzu edanok abestiz, ez da? Bale, lehenangoko estrofie, kontraltu kasten diez, bai, nik egin dutena da, nire neskakaz, lehenangoko estrofie bestik ez daubilez abesten ezer, danok abestu. Lehenangoko esaldize, estrofa bakotxa 3 esalditan dau bananduta. Lehenangoko esaldize, begiratu atzean, hortzi mugak zutan, gure begien zerutan. Hori danok abestuko dugu. Eta hemen hasten diez, zatikaia, bikoizketak. Jarraitzuko dau kontraltuek, hau da, abots behizuena jarraitzuko dau melodize abestuten. Eta soprano bat eta soprano bi, tenor baritonoa, hasiko diez, ikusten duzu, harin nuen? Ez da, bale. Ezkerrik asko. Hasiko zarie goiko don abestuten. Do, si, hor. Bananduko diez, 11. konpasan, eta gero, hori dana ugaz. Bale? Eta gero, 3. esaldize, pasako da melodize, soprano lelangoko abotzara. Eta hor behien egongo diez, 3 ahots. 2. abotsa, eta kontraltuen lelangoku eta 2.
Bale, hasiko gara hortik, gero beste estrofie bardin-bardine da, eta estribilu baino ez da geratzien, eta dakuz, ja, 27 minutu hau kontzertorako preparateko. Arandase, ia. Bale, ez badotzu jardure, hasiko gara, 7 bederatzigarren konpasa. Striptease. Bale, ba. Bederatzigarren konpasa. Soprano lelangokuek tenorrak eskualtza mesedez non zauzie, Bapakarrik. Bapakarrik imposible, Venga, lelangoko abotsa errezena da, beti. Dauz animeten. Soprano bigarrena, venga, zer, ezin dotazokin 40 kontralto. Hemen apurtzu parekatu bide gauzie, Venga. Vale. Abestu, 3, 4. Perfecto, vale? Dorain, animeteko kantaku hazikeratarik horraino. Animeteko. Ez dugu rekalkako askorik erritmu ezelan duen, ze badakit belarri zentzuten dugu zela kantak eta puntilluek arantz onantz. Gero ja, zuzienien landuten gauze bat, orduan bai, gaur hain denpora gitzi dakun, baina, bueno, gitzi gora bera, hasiko gara danok. Hor, begiratu atzean, hortzimugak zutan, bere begien zerutan. Sopranos. Hor sartzen zari, bale? Zerutan. Hor. Altos. Begiratu maitean, amildegi ertza. Tempo. Biziak ilak ametzak. Bale? Bigarren estrofan bardin. Orain guez. Orain pasako da, soprano lelangokora, melodize. Ez bilatu gauean, izarrura. Gora, zure begitan piztu da. Bale, ez pasa. Ze falta jaskuz beste irurek. Bale, soprano bigarrena amaitu da solen gauz 15. konpasan. Topa dugu? Bale, soprano bigarrena amaitu de hor. Perfecto, ezta? Eta melodize. Bai? Kontraltos, bat eta bi. Kontralto bat eskualtza. Una. Mikrofono monone izuz dantzien. Eta besteanak bi. Bueno, vamos allá. Zuek amaitxu duzue. Melodizeaz. Biziak ilak ametzak. Kontralto, lehenengokue, dora, re, Bai? Contralto bigarrena, pues el colchón de toda la vida.
ametzat. Zure begitan piztu da. Bale? Bai? Bale, hartuko dugu orduen 14, 16. Bai, melodi barik. Soprano 2, kontralto bizek, bale? Demongo txuti, tonue. Soprano. Ez to kantako, ze, klaro, neure agotza baino zuten txuten, nik ezin neu bakarri ban, hau. 1, 2, 3, 4. Bale, gudanok orain, hartuko dugu 7, 8, 9, azten diran lekuen. Bale, nik ezin dotelez, markakot. Gozi, por Dios. Zebez, segi. Markakot, bajugaz, denbora guztien, eta burua aldotenak. Bale? 1, 2, 3, 4. Begira Zezote zentzuten, biziak dira. Bale, gitzen zuten not baiet. Zuek entzuten zari zeu? Ondo barrez, bizotza ondo. Ondo entzuten da hemen. Bale, ondo, zireten ezua. Bai. Bale, hau da lehenankoko estrofie. Jungo gara 2. estrofara. Ze gauze bardine da, bakarretako variazio bat eurek tentzazpik egiten dagoena. Eta da, eben azten gara, orain hemen gaudela, bardin, danok hasiko gara, bardin ez, bale? Eta bakarritako, kontraltuk egiten dagoenien, ez gara izan onena. Hori de, ez bardinei, bai, eurik egiten dagoenez, eta bardin ez. 52. Ez gara izan onena, behar bada. Hori de, diferentie. Gaina gure bizitza izan da. Bale? Hori baino ez. Orduen, etorri. A ber, 36, 35. 2. estrofa guztide, abezuko dugu. Orain hemen gaudela, ba. Orain Uzitzagun beldurrak atzean. Hor! Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta. Dale! Horraino. Dale, ya solo falta estribillo. Vamos allá. Lehenengo pabatzera du estribillo, Inetako zalantzarik orain arte, errez ez da, bai. Eta politxe.
hori errezen adalez, hasiko gara bezitatik. Kontralto. Eta ez galdetu oso errez, akordiek baino ez diez, oso errez eginda dago, edozen ikasiekaz, nagusitzuek, ja, apurtzuet abotza landute dagoien uniekaz, jolas baten ikastetu da. Eta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, hor geratuko da, kontralto beku, nara, nara, da bezitiko da, nara, nara, mire, ikusten duzu, bai? Gertu barriro, eta ez galdetu, vamos. Eta ez galdetu inoiz zer galdu genuen. Eso es, negarregi genuenean. Malko aiei esker. Damen, eso es, goiko geratuko da zonen. Itxasoa gara, orain itxasoa gara. Eta bekuek, egingo da hau. Orain itxasoa gara, bale? Orain itxasoa gara. Bai? Hemen gauz. Malko aiei esker. Dano? Hor. Orain itxasoa. Ez du atrapaten. Orain. Lehengoko kontraltue. Gorengokue. Orain itxasoa gara. Da bezik egiten daba, putzuet palasuar. Orain itxasoa gara. Bale? Hor batuko die, bale? Orain itxasoa. Orain itxasoa. Orain itxasoa gara. Perfecto. Bakarrika, 26. konpasa, eta hori 30. Hor bikoiztuten dienien, bale? Igual, kosa egiten da purtsuet, aziteakan, bade, bueno. Horretik, errezaue da, bakotzak, beran abotza, abardine, algun badako. Bade, bueno, guk ez du bia, hori. Bale. Barriro errepasaku. Kontralto, bigarren agotzara, soprano bigarrena zuzenien, zeus horreza da, eta listo. Da ez galdetu, ba, da ez galdetu inoiz hori, malko aiei esker. Orain itxasoa gara. Bale, itxasoa gara. Bale, urteko dago, lasai. Zopentzuneta. Bigarrena. Zul, ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malko aiei esker. Orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Izo, txupau, no? Bai, ez da? Bai, epazada. Bai, beste baten, bai ez badan. Hau memoriz kanta bide, logikamente. Orain ikasten gauz, ez gauz kantaten, gauz irakurten. Ez da bardin. Bale, la bronka gine dugu. Da ez galdetu, ba. Da ez galdetu genuen, negar egin genuenean. Malko aiei esker. Orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Bale, kontraltugaz batera. Vamos allá. Ez galdetu inoiz. Ez galdetu. Ba.
Ez? Genuen, nera begi genuenean, malguari esker hor. Orain itxasoa gara. Vale, Loren Sartunguz, las señoritas y señoritos de la primera. ¿Vale? Zabaldu, Gero kantako zazue gogortu hau ez da. Vale. Bat, hiru, lau, ez? Eta hemen momentu bateride sartzen gana, bai ez da kulez, hemen? Bale, zeran egingo dugu, da listo, amaitzu du, bigarren letrie sartu bide, egingo dugu honela. Hasten da, azikeri, lehengoko estrofie, egiten dugu lehengoko estribilue, lehengoko letrigaz, pasaten gara bigarren estrofara, eta bigarren estrofatik guez estribilora. Baina bigarren letrigaz. Daz galdetu, inoiz zer galdu genuen gure ametsaren bidean. Ez oto potente, izan garelako, oraindik ere bagara, eta beti izango gara. Eta hor garan, jungo gara. 5 minutu baino ez? Bueno, bale, bai, amaieri, hor jungo gara atez, eta nik emago sarrerie piano sartziko estribilu garriro lehengoko letriaz. Daz galdetu inoiz zer galdu genuen negarrekin genuenean, iaia atope. Tarara, eta materie, jadoio. Vamos a ver. Amaieran, ebaitu... Egingo dugu baten, zure pentsa amaitzu dugule estribilue lehengoko aldiz. Darain piano, bakotxa beran abotzan, klaro. Piano, lehengoko letriaz gauz, amaieri emoteko, da gero egingo dugu oso. Beitu. Egingo dugu, suave. Hemen. Ez galdetu inoiz errandu genuen, negar egin genuenena. Aquí entra, bateria, va. Balko. Darain. Pero con espíritu, ulertu! Dala namaitzuku? A ver ese final. Ia. Orain itxasoa. Orain, altos, orain. Hor guez? Bueno, ya está, ahora la buena, Osorik, vamos allá. Gogoratu, lehengoko estrofa, lehengoko estribilu, lehengoko letrigaz, bigarren estrofa, estribillo bigarren letrigaz, eta maituteko estribillo lehengoko letrigaz. Ya está, pa concierto, vamos allá. Nik ez que no bakarrik entzuten, igual zito, Bai, eurek entzun diotaz,
Ez zuten txuten neure agotza. Me voy. Bueno, vamos allá. Mesedez ondo, delante. izan garelako. Oso ondo! Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Dios, eskerrik asko, oso ondo! Bueno, beste egun baten esango zutei, zera erikoak desan agotak, así, vale? Oso ondo, gogua zenukaten abesteko, ez? Bai. Bueno, bukatzen joango gara, bai? Eta orain, Edu, salako argiak suabe jartzen baditugu, ezagutzen duzuen